Laura, urduri zaude? Bai, oso urduri. Ezin bonita. Joder. Oso desberdin. Desberdin. Oso ondo, eskortuken zait. Momentu hortan nik pentsatu dut, gustatu zaio. Ez dut sinesten, aldaketa eta bueno, oso pozik. Bai, espeziala izan da, bai. Bai, primeran, gainera oso naturala, eta bai, eskortuken zait. Irribarrea daukaz aurpegian. Bai. Hori seinale hona da, Unai. Bai. Oso ondo, jo, eskerrik asko. Bueno, zuri. Esperientzia oso ona izan da, hasieran ez nuen etorri nahi, eta bueno, azken finean oso ondo pasatu dut. Soinekoa bere nahiko zuzena da, bekaldean parpaila dauka, honek mugimendua emate dizu, pixka bat... Oso ondo, jarrera hori da. Horixe. Alai gaude. Gustora, Laura. Bai, oso gustu, bai. Errepikatuko nuke nahi bat duzue, itxuruzo bi egiten bat duzue, etorriko nahi. Kaixo, Gorka. Kaixo. Zu Lauraren senarra zera, ezta? Bai, ala zera. Euskera irakaslea eta Laura euskera ikastearen meritua ere zurea da. Ba hori, ona etorri izan gara, bere itxura apur bate alda esan. Ze bultzada zuk eman diozu, ezta? Bai, batzutan arropa erostera eta joaten garenean, berak betiko koloreak edo aukeratzen ditu. Ikusiko deu. Seguro oso ondo gongo dena. Begira. Ai, ama! Oso ondo, oso itxuro osoa. Goitik berako aldaketa izan da, baina berari benetan ondo atorkiona, ezta? Oso erakargarri dago, bai. Laurakotan baino gehiago albada, ze normalean ere oso guapa goten da, oso polita. Bai, noski erakargarriago sentitzen naiz, bai. Gainera berari pilo bat gustatzen zaio eta niri hori posten nau. Eta bitu, neguari ere gustatu zaio. Burbuiak eta ateratzen hasi da. Bai. Bueno, oso gustora joango gara etxera, eta egun hau ez du bastuko. Ni dena den, zuk esandako hitz batekin geratuko naiz. Erakargarria. Erakargarria. Nik uste horrek laburbiltzen duela dena, ezta, Unai? Bai. Lehen itxuruzoa bazan, oraindik ere askoz itxuruzoago eta munduko ederrena. Unai, beste behin noizu, ze? Dotore jarri ditugu gaurkoan, Bai, lortu dugu.